Joarra Izpuruaren konpainian, Ataun Irratian, orain hasten da eguna. Asteko egun guztiak ezberdin egitea da gure nahia. Berezitasunetik hasten baita gure nortasuna. Lehenengo kafe hori hartu ondoren egunariekin eta agian bigarren bat hartzeko garaia ere bada. Hasi eta astearen arteko ezberdintasuna handia baita zure gogoko irrati bat entzuten duzunean. Ataun Irratian, bide ertzean. Egunon Euskal Herria, zer moduz, larun bata da, apirilak 19 ditu gaurkoan, goizeko 11 jo ditu ordulariak, eta gaur ere bai hementxe bide ertzean saioa Ataun Irratian zurekin batera. Beno, eta gaur ere hementxe, Ataun Irratian elkartu naiz ni, tertuliakideekin, baina tertuliakideen artean gaur Leire Perlines bakarrik dut nire aurrean. Egunon, Leire. Oli. Zer moduz? Ondo. Ondo? Zure bai? Baita ere. Ja, bai, apirila erdia pasata, amaierara iristen, aste santuaren erdian edo gaude, hortxen gabiltza. Bueno. Ez dakit, konturatzerako uda hemen datorkigula, beti anerekin aipatzen egoten garen kontua. Bai, ane gaixoa, muxu bat hemendiko ze. Joan zen tertulian zuri bidali genizun muxua, ze ez zintzugun hemen izan zu, gaur alderantziz. Aurrena kason niri tokatzen zait. Espero dugu ez. Bueno. Ez dau tertulie. Moldatu beharko zarete, ez dago besterik hemen. Nengo genuen zehaz, Bai. Bueno, zer moduz gainontzean, Leire, ondo? Ondo, oporrak izan di intensok, eo naiz gaixo, sendau naiz. Baite? Bai, oan ja ondo nago ustet. Bueno. Baina ja gaur da larun bata, da seitun lanea. Aste arte? Ja, pentsatzen ari nintzen ja dagoneko eari ote zinen beste zure plan horietakoren bat tramatzen edo, hau da, tertulia maitu eta sagardotegira noa edo alakoren bat. Ez. Beti ala izaten da normalean, gehienetan behintzat? Ez, aste honetan lasai. Bueno, bai. Ere behar da tartean, Porrak bukatzen, eta beze lanea buelta. Bueno, así que pixkanaka deskansau, eta indarrak hartu, eta beze jaudako porrai behi da. Azkarra zara, Oraintxe gontzara oporretan eta dagoeneko jari zara udako porrei begira? Bai, eski oporrak ez dien izan nahikoa. Beti gehiago behar da. Beno. Itxaron orduan pixka bat, orain. Bai, jo gaina, egual ditxerra indo gaina. Bai, alde horretatik egia esan, gainera, hori, aste santuaren aurretik eta zer nolako egun, ez dakit, zoragarriak izan ditugun, ez da, Bai. Udako temperaturak izan ditugu ia edo, behintzat, udaberri polita etorri da, eta alako batean aste santua iritsi, eta ez dakit, kaitza alde batetik, txingorra bestetik. Bai, Lorenzok esan zon, Leireko porra dauzke, bezkuta gen barnez, eta ez datea. Ala izaten da beti, eta askotan ere izaten da, astean zehar izugarrizko giroa, eta asteburu iritsi, eta zapla. Bai, baina zengo deu, ez dago besterik. Hauxe da duguna, eta ez dago besterik. Beno, Leire, gaur herrian geldituko gara, edo, behintzat hemen inguruan geratuko gara, ez da? Gaurko tertulia burutu alizateko, zagit? Hoixen. Zerbait aurreratuko diguzu horrela, zagit, ze izango dugu, edo? Ze izango deun, festa pixkat. Gazte jendea. Festa guk hemen hilabetero izaten dugu, baina gaur beste, estilo bateko festa edo. Gaur batez ere, festa. Bai, hori da. Hementxe, eguerdiko ordu batera bitarte izango garela bidertzean saioko tertulian, eta kontu asko ditugu aipatzeko, beraz, lehendabiziko abestitxo bat entzungo dugu, gaurkoa abiatu alizateko, eta horren bueltan, hementxen izango gara entzuleok. Bide ertzean, Joarra Izpurua. Goizez pizten da gutxinaka etxean ondo nago baina
Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Beno, gaurko honetan Ataungo Torto Gazte Asanblada ezagutuko dugu, hain zuzen ere. Zenbait jarduera antolatzen dituzte hauek urtean zehar, eta apirilean zehar ere ez dira geldirik egon, izan ere 17. gazteburuaren harira, maiatzean ere horren beste utziko dute, eta beste hitzordu batzuk ere badituzte aurretik, baina Goierri mailan ere esango dugu askorako utzi behar dutela oraindik ere hauek aste santu honetan. Guk gaurko honetan gurera gonbidatu nahi izan ditugu Asier Lasa, Andoi Zirastorza eta Eneko Imaz. Egunon, Irukote? Non. Epa. Zer moduz? Ondo. Gustua. Bueno. Nekauta pixkat, baina ondo. Ekintza asko izan dituzu, ez da? Bai. Eta oraindik ere geratzen denerako, indar batzuk gorde beharko dituzu, Bai, azkenen gure gustokatik inditu, iten den gauza dira orduan. Piskatera ere bizi emateko ez, hori marra dauta. Mira, lehenik eta behin asanbladaren inguruan galdetzea gustatuko litzaidake, izan ere, urtean zehar zenbait dira, aipatu bezala, antolatzen dituzuen ekintzak eta bestelakoak, eta hori guztiak aurrera eraman alizateko noski, atzean lanketa handi bat egongo delakoan nago. Zakit, noiz eta nola sortu zen Torto Gazte Asanblada? Galdera Gaztetxo ez da hortako inigoi galdetu berko. Baina asanblada aukide zaharrena, galdera hoi urte luzez. Berez oargi beha aspalditik, gero asanblada ez dakin noiz tio. Behan dugu. Mesartu nintzen justu ondela 2 urte gutxera bera, zubeke hola moz. Gutxixo, baina... Urte igoztera, asko bintze, baina zehazki zema dian ez. Hor aurretik, Mikel Dorronson da izan zizkiek, lehenengo igual, hortik hasita, dala urte asko. Oargik gazke urte. Oargik 40 urte baino gehiago nik uste gozkela. Oargik bere garaian, duela hilabete izan genuen hemen, Jona Izpurua eta berak aipatzen zigun, ez da, zenbat eta zenbat ekintza antolatzen zituen bere garaian ere Oargi elkarteak, zenbat mendibuelta eta bestelakoak ere zenbat antolatzen zituzten, zuek jarraipen ematen ari zarete orain. Bai. Saiatu ditik ero ematen egian ez, nik uste dut baiet, garen lan taldeako bastanteko bizi ematen diu herririta ez, eta nik uste ekintza bastante antolatzen ditula. Baita gaien bat ataundoan herritxikeako gauzak antolatzen dira. Beste herritxikeak ikusita ataunen igual gauza gehiago antolatzen dira urten zehar, hori bai. Bueno, ekipo, egunon. Nik dauken apuntaute hemen gauza batzuekin komentatzeko. Eta ez dauk ez ikusteko elkarrezketakin, baina, dato kurioso bezala. Ez dakit efemeridez alekzaten, ez dakit behatzen zuen kalendarion mobilen egun bakoitzen ze ospatzen dan, horlako gauzan zalekzaten. Vale. Seguntze gauza. Bueno, berez gaur, larunbata apiriek 19, Aste Santuko egun bat da, eta da zehazki, Virgen del Carmen. Baina hortaz aparte, bakiz bezaren nazioartok egun edan gaur. Preson... Ez da Mazazpide. Mazazpideko hi. Zerbait raroa baina izan. Oso arraroa. Bai, gaur ikasi baztuek gaur dala justo Simpsona nazioarteko egune. Zerrena? Simpsona. Seria. Zait ikusten zuio zuen, oez? Bazkaltzeko ordu. Suelto, tarteka. Bazkaltzeko ordu mizaten za normalen. Bai. Hoxen, sortu zien 1987, ez dakit hortaz zematu urte dien, baino, hoi da nazioarteko egune. 37 urte. Ondo jokazit buru kalkulo. Beida, 37, silma soixen euken nahi patzeko. Eta hoi alde bat egutzita, galderakin saitzeko prest,
Hoizan pixka izotza usteko eta olako gozakiteko. Orduan, bueno, Joarreka epau duen bezala urten zehar jarduera eta ekintza mota ezberdinek antolatzen die gure herrin, ataunen hain zuzen, eta zueke ondorioz, urte oson zehar, eta geldik egoten, beste gozatzen hartzen darien bus txapelketa, fubito txapelketa, gazteburue, kontzertu, kitzaldik, eta bueno, guzti hauek behar bezala antolatzeko, eta burutzeko oso garrantzitsua da elkarren arteko koordinazioa. Ez dakit asanbladan nola antolatzen zeaten, batzarrak nola izaten dien, bakoitzek kargu bat dauken, ala pixkat elkarlaren antolatzen dezuen, parte hartzea orokorren nola da asanbladakoa? Taldela da. Bai, Taldela, bakoitzek bere garrantzie, bakoitzek bere lekue, nik uste ez taula bat beste da gorago. Azkenen dano dauzku ideiak, dano dauzku bere bete beharrak, eta dano dauzku asanbladan parte zen momentutik, egin behar, eta... Gero bakoitzek aldonan, adez, ingok, marraztu da, telakitako, moldatzeala. Berez legalki papelen egon barra dekargo batzuk, gure kasun, diru zaine nahi da soro, eta berez presidente inigo. Baina gero, jardueran bertan danok, garrantzi gola dugu, eta bintzet esko botatzeko presauna, ongietu horri beti. Baina, azkenen elkarte bat, guargi elkarte iban barra daulako. Azkenen, gero hartadi elkarteare bada asanbladan parte, azkeneko urtetatik, eta horre beste presidente batzuk, eta gare. Orduan, asanblada beha, como tal, danak garrantzi berdin eta... Eta antolakuntza, astero antolatzen dugu asanblada bat, bertan asteko eta urrutiko egintzak antolau, eta bentsat aurra pasoak ematea. Zemat kide dare, gaur egunen, gutxo gora bera asanbladan? Amar goiti, amarren ingurun gabiltza. Ez da asko, baina. Eta esango zenuen, pixkat hortik tiraka, azken urtetan gorakada, berakada izan dola pertsona aldetik? Mantentzekin guztua, ala eneko? Zer? Mantentzekin guztua. Hombre, azkeneko... Nik uste azkeneko urte hauetan gazte jende geho sartu ala, baino normalen kopur hortan, asanbladako kide... Izanak esateun bezala, gazte asanblada izan da, suposatzen da, bertako kidek gaztek diela, orokorren. Esango zenuen, nolako harremanak sortzen die asanbladako kideen artean, ze batzuk igual bai izango die kuadriakok, igual harreman gehiago daukeanak beste batzukin baino. Esango zenuen elkarren arteko, ez dakit, harremanak sortzen diela asanbladako parte dienan artean? Bai. Gaina adin ezberdinetako gare. Bai, oida. Bestela ere ataunen asanbladatik kanpo adin ezberdinetako asko nazten ja. Beste herri askokin aldera bezkeo, ja badau adin nasketa hoi, baina nik uste asanbladan hon dago hendik. Kide geanok behintzet gehiago eta elkarrez hautzen dezue, beste edade batzutan zegitea danen ikusten dezu eta aberatxa da. Bai. Eta horrez gain ere esango dugu, taldean aipatu duzu, gutxi gora bera edo antolakuntza talde horretan, edo asanblada talde horretan 10 bat pertsona zaudetela, aipatu du Leirek, guztien ez dakit koordinazio hori garrantzitsua dela, baina koordinazioaz aparte parte hartzea ere bai. Azken batean taldean bakoitzak hartu behar dituelako, ez da alako konpromisoak edo, antolatzen dituzuen ekintza guztiak ere aurrera eraman ahal izateko. Ez dakit, behin ekintza horiek eta burutzen dituzuenean, zer nolako erantzunak edo emaitzak jasotzen dituzuen, gainerakoen partetik, herritarren aldetik edo... Justu garen momentu baten, aigala saiatzen, gerozta gazte jende gehiago horbiltzea, ze hortxe gabiltz, belaunaldi baten arteko hortxe burrukan, ze hor dare belaunaldi bat, una pixkat, nogargitik ez gertu, baino bintzet, urruti pixkat, eta hortxe gabiltz pixkat gazte jende horbildu nahien, da hortako ekintzatzuk antolatzen, da horrek frutuk emate ditun. Gero erantzune, juerga danen beti da erantzununa hortan. Horreztu erantzun txarrik. Gero bestelako, claro, azkena adibidez nahik bastante debatitu gendun hau, eta esan nahi, gazte asanbladan askotan jotzen dugu ekintza batzuk sortzea gero juerga sortzeko. Eta hilabete nagusiago gero pentsatzen dut izango deula hortaz, baina helburu ere hori izan da pixkat juerga hortako plan hortatik atea eta beste zerbait antolatzea.
Nik erantzun txarrik ez dut uste daunik. Gero dauna da, jendek gauz batzuta jende gehiago animoko zazu, segun ze datatan dan, jende gehiago animoko zazu, eta jenden gustotan asmatzea oso zai da, baina, saiatzen asmatzen. Beraz, esango dugu gaztek oroar parte hartzea, ez dela horren erraza ekintzetan, edo ez dakit. Horretarako, zein irten bide topatu dituzu orain arte? Asmago barra dago asko, ze publiko motai bidero nahi duzun ekintzakin bat, edo ze ordutan, edo ze fetxatan jarri nahi zuen hori, klabea da. Baina, esan nahi dut, juerga danok animatzeka, baina gaztetxea bakarrik ez da, juerga iteko leku bat. Beti zen barra espezio bat, kultura eskaintza eskaini behar da, politikara inbarra da, hortaz, hori igual, pixkat, inkomodoa, o bentzet deserosoa da jendentzat. Eta baina hori saiago barra gara aurre ematen. Hortan, pixkat, tekla honegarik ikutxu barra jendea gile bideratzeko. Hau guztia egon daiteke ere lotuta, ezakit gaur egun gero eta gehiago izan gaitezke gure zilborrari begira bizi garenak, ezta? Asko aipatzen da pandemiak alako puntu eta parte bat edo markatu zuela, baina ez dakit gaztei begira edo atzetik datozen generazio hauek, ez dakit gehiago begiratzen diote agian baita ere beraien zilborrari edo esan dezakegu, ez dakit noski honek zer nolako eragina duen, Ataun bezalako herri batean zuen ikuspuntutik, hau da, auzolana noski oso garrantzitsua delako. Eta bakoitzak eta batez ere batzatik datozen gazteenek ere beraien ale hori jartzea. Bai, eta bakoitza behi da, eta azkenen gerozta anitzago gehala irituntzat, bihurtu gala gizarte erabat anitzen ordun danakin asmatzea, esan editena da, gusto guztikin asmatzea oso zaie da. Orduan, gero, klaro, antolatzeko, garbitzeko, orduk pasatzeko gogoa, ez dauke jende asko, gero dano dauku gogoa, bai hautza jun, entzun ikusi jolastu eta ondo pasa, baina gero idan antolau da, idan jasotzeko gogoa, ez dauke jende guztik, orduan, ulergarri da guztiz, jendeare zainbeste etortzea, baina gero azkenen eskertu iten da jende gehiago egotea, azkenen ordu gutxiko dielako bakoitzek sartu barra duzkenak, eta lan hori banatu iten dalako. Baita, nik uste gainaztela kasolea gaurrengo gaztek enkerozta urrutik gotea, asamala lekutatio, gaztetxetatio, esan nahiet. Ez gaurrengo bizarten gazte gerozta aukera gutxi eman dezkelako gauzak doain iteko, azken finean kirola iteko, gimnasio bat apuntatzeko, oraindu barra gare hilabetero kuota bat, kontzertuketara itzeko, gerozta doako aukera gutxi gara, eta horrek pixkat gazteke apartatze ditu gaztetxe badan herrik emenetio, eta hor gare sartu barrago pixkat gaztei asamblea gertuatzeko. Leheneneko zuka ipau dezu, gaztetxe baten azkenen, bandola baik aldan neina emaintzat politika pixkatin bardala, ze askotan, nik uste gizarte honetan, batezek gure gainetik daren belaunaldi horik gazten figura lotzen duela asko, pixkat igual parranda dala bakarrik gukin nahi deuna, eta igual beste interes batzuk ez dituela oso gure gaina hartzen, baina adibidez aipau deukeu, pasadan asteburun Torto Gazte Asamblea kantola uzola bastante asteburu osoa. Ostiralen egontzan dokumenta bat, eta larun baten grafiti eta hierra, mural margoketa, lunch bat, Saharako produktu batzun bilketa, eta gero mai inguru bat. Ze balorazio, ze balantza iken ez du asteburu hortatik, nola juntzala esango zenueke? Espero zan bezala? Ni uste nahiko ondo juntzala, ez? Ez dara ez genuen kiston jende pila bildu, baina ez dindu aspirau ez da, ez dindu espero hola asteburu normal batean beste jende gertuatzea eta ni uste ondo juntzala. Eta itzaldi ere, ni guztua gaitu nintzen betxe itzaldikin daula. Ni uste ondo juntzala. Jakutako leko ematea Saharako atazkaia nahiko uste dala. Naizta jende asko gutxi gorbildu hautsa ematei holako atazkaia nahikoa. Ezken bilan ikusi genuen gaur egun mundun daren atazka pilokin, Ukrainiko gerrakin, Palestinako genozidiokin daula, pixkat Saharako atazka, bain luza izanik eta hain zarra izanik pixkat gehituala itzalpen, eta baita baukela gaina bere lotura historiko Euskal Herrikin, ataunen ikusi itxeu. Sahara jatorriko umek hemen uda pasatzen, da pixkat horri leko egin genion. Eta hori xantola guen.
Aurretik baita aipau ditu badala nahiko figura garrantzitsu bat belaunaldi berrik azken finen etorkizun hori dielako eta asanbladan azkenen naizta jende bat egon, beti ongo dalako errelebo behar bat asanbladak aurrera seitzeko. Ez dakit zuek herriko belaunaldi berriri ze transmititu nahiko liezueken, ez dakit, zein esango zenuen dala igual modu eraginkorrena gazten iritzi jaso eta ekintzatan parte hartzeko? Osa, zein da zuen ustez modue belaunaldi berrik erakartzeko nolabait? Nik ez dakit garbi horren bila erantzun ahalko nizun, Jaingo gabe, no? lehenago baitu gana izketan, oso zai iritzen zat, gaurrengo eta nekok esaten zuen, gaurrengo gaztek. Gaurrengo gaztei nik ikusten zaiela, ez daukela interesik olako, ez da nahi ez, baina zati handi bat ez daukela interesik olako gauzatan, eta hori ikusten da, eta ez dauk interesik olako, iten dien itzaldi askotan, da ez dauk interesik iten dien kulturekin zatan, da zuk esan dezuna lehenago baita uste, askotan juerga bakarrik eta listo. Zein dan... nik ez dakit. Olako gauzak antolatzen seitu, betikoa, txapa ematen segi. Eta kontuatzen dauna, hoi galdu arte. Gure kasun, gertu ginen asamblea gure kabuz. Bate konbidatu segulako, nik uste zure kasun, ez nien kasun, ez bazta gertuatzen asamblea zure kabuz, zure interesak atio zaila daula eta gertuatzea. Ez dakitzen dan klabea jende gertuatzeko, baina pixkat eakuste asambleare danon lekoa dala, ez? Danon iritzi kontun hartzen dira, danon proposamenak kontun hartzen dira, eta pixkat danon arteko elkarlana dala. Orduan suposatzet horrek baita, asamblean nolabaiteko frustrazioa sortuko dola, azkenen gazteentzako espazio batek sortzen badu gaztei behidako, eta danai behidako, baina gaztei behidako ekintza sorta bat sortu eta igual ez balin bada erantzune espero bezalakoa, ez dakitze pentsatzea ematei zuen horrek. Zaila da igual bilatzea gakoa, jendea bilatzeko, erakartzeko. Baina, bueno. Normala, normala. Ez da baki antolatzen momentu nik uste, baki ez dala kistoneko jende pia gertu dagoar, ez dala zamar betiko, bueno. Bai, eta gazte asambladatek azkenen ez dauke udaletxo bat dauken, bai, boterea ekonomiko gita, bai, mediotan esan nahi etena da, gu saiatzen gara landa gehiena zabaltzen, baina zuk azkenen ekarri behar dituzun, presta behar dituzun ekintzake, ezin due kiston gastue sortu. Eta gero jasotzen den diru sarrera ere, ez da kistona izango. Ez da erreixa kontuatzea eta enekok esan duna. Azkenen galtzen den momentun nik uste orduan kontuauko diela, o gehala, o zer falta dan errintzen. Nik uste gaztea asamblea batek herririk kiston bizia ematen diola. Eran batea bestea, gero igual naizta gaztetxen ez egon ambiente ondina, errin ja ambientea sortzekin, horrek herriri bizia ematen dio, eta falta da momentun da, jendea antolatzeko prestetzen momentun da, jendea ja aspertzen da momentun, gaine jotzen da momentun, orduan ikusi barkoa zer erantzun daun, ze igual gaztea asamblea bukatzen da momentun ez da falta hoi, eta orduko gizartek ez to faltan botatzen, ez dakit. Baina goatzen bidetik nik enizu, ez zat iruditzen erantzutea, zer behar dan gaztea erakartzeko. Eneko koentxa ipaudo zein izan zan pixkat bere prozesua asamblada gertuatzeko, haixi erandoitz, zuen kasun, nola zerk bultau zaitue asamblada sartzea zerk erakarri zaitue? Gu, ni, kuadriakako argitik da ibiltzekakon, han ibiline genuen daula, eta kondiziotako bat izan asamladan sartzea, eta orduan bagiltzak eta idana, eta horratik nik uste, ni horratik sartu nintzen asamladan, eta hoxe. Eta ni buelta hundik eman behar historiri. Azkenen hartadi, bi elkarte iru dare nagusi, baina zen da zen oargi elkartea eta hartadi elkarte hemen sangreuren, ni sangreuretara nahi zenez. Hartadi elkarteen gebiltzen lanen, eta antolatzen zien hor lehen hau bilaztaula, hartadi elkartetik ekintzak eta oargi elkartetik. Eta azken hartadin gutxi gehatu ginen azkeneko kideoik gauztak antolatzeko, pentsau gendun, etzala logikoa bi aldetatik aparte jutea, ze azkenen bi gazte asamblada ez da inungo herritan, orduan bi gazte asamblada bezala funtzionatzea ere etzun balio, orduan hortik hartain gerenetik,
Gazte asamblea juntau da, bi elkarte hauek, bakoitzek dauzken aldeunak eta txarrakin, ekintza batzuk leku baten antolau da, beste batzuk beste baten antolatzeko. Eta zuentzat, ze esperientzi da asambladako parte izatea? Jende animoko zenuen asambladako, pixkanaka gertuatzen hastea, o ze ematen du asamblada batek? Hombre, nei betetzen dit gauzak antolatzea, eta hola, nei gustatzen zait gauzak antola, ez dakiz zer, bere lana ekartzen du, baina antolatzea izu, eta gero gaina ondo ateatzen bada, beste satisfazio bat, o ez dakit, posten dizu, zuk antolatako gauzak ero ondo ateatzen dien gaizki atentzen karo frustrazioa eta holako gauzak ateatzen dien, baina nei betetzen ditelako eta gustatzen zatelako gauzak antolatzean, ni horrekatik animako non jendea eta leku eta jende asko ezautzen dezulako. Nik animako nuke, ze gero baita ni uste beti kejatzea eta erresa ala, ze ez daun ze gauza gaizkik egin, baina gero ez da labenetan mundu ez daula kejatzean guztia ez da uprest, gero launtzeko gauzak egin antolatzen, eta benetan... Aixerrek esan bezala. Konparmazio gori eskatzea, baina gero unen bukaeran hortaz arrotentzea. Piskat herriri bizi ematez, eta herriko jendea elkartzez eta elkarri gertuatzez, baina esan nahiet erresa da eutean guztia sofan botata o potrojoren tabernan launekin, baina hola berri txiki baten gauzak antola bardie. Piskat, egon parte ez egun guzti tabernan kainak egaten elkarrekin piskat bizi ematen zaion gauzak antola bardie, eta hortan asamblea sartzea. Eta horrek asambleak jende eskatzea eta baita konprotu eskatzea, eta hortan arrutentza azkenen hor parte hartzez. Bueno, esan dugu, eta ari gara esaten eta azpimarratzen behin eta berriro, hori azken batean Torto Gazte Asamblada ere ez dagoela, parrandarako ekintzak soilik antolatzeko, bestelako ekintzak ere antolatzen dituzue, hitzaldiak eta alakoak ere. Eta, bueno, ez dakit, zuen ustez zein rol izan beharko lukeen alako herri txiki bateko asamblada batek, azken batean, ez dakit pixka bat ari gara ez da aipatzen zer nolako ekintzetarako bide eman beharko lukeen, zer nolako gaiak jorratzeko, nondi bideratzeko. Nik uste lehenbiziko oinarri izan bar dela, gaur egunaren gai potentenak gatazka potentenak jorratzea gure arten. Piskat herrin gai hori jorratzea eta piskat herritarrak gai horita gertuatzea eta piskat jakin eukitzea zean gertatzen Euskal Herrin soilik ez eta baita mundu guztin. Hortako izan zen lehengoazten antolau genuen Saharan inguruko inguru, baina baita hortaz gain antolau genuen lehengorteko azte burun Palestinako genozidio inguruko hitzaldi bat, ez dakit baita jarri bardeu boioetan nagusin baita zineforum bat antola du Lajein pelikulakin da bertan jorratzen da baita Parisko auzo marginatu bateko gazterin ondorekotasune eta pixkat gaur egunen ikusten dugu akresio gara baten bizi gala eta pixkat gai horrek jorrau bardiela atan bezalako herri txiki baten da atan bezalako gazte jendekin. Bai, eta gero gehien bat gaztentzako leku bat izatea, bai bere lehenago esaten etxogena bere iritzi emateko, bere gauzataz protesta egiteko eta behai gustatzen zaizkion gaztei gustatzen zaizkion ekintzak burutzeko, zuazken gazte asamblazaren momentun, proposo dizkezu zuri erakartzizkizun gauzak, proposo dizkezu zuri erakartzen dizkizuen taldek, proposo dizkezu zuri erakartzen dizuen hitzaldi bat, eta behintzet botere zuri entzuteko jende hoi badaukezu gazte asamblazan zaren, orduan rol bat, azkenen gazteok eneko lehenago esan duen bezala, gerozta leku gutxiko dauzku gure iritzi emateko eta gure lanketak iteko eta hortako bai da gazte asamblazat garrantzitsue herrin bertan. Bai, ustez bai, hor gazte iritzi ematea eta gazteek antolau ze erabakitzeko toki bat. Aipatzen da, bistakoa da taun herri txiki bat dela, baino egie da, hartzen bali mazu zerrenda eta irakurtzen bali mazu herrin bertan daren elkarte ezberdinek desenteko zerrenda luzea dela, ez dakitzuek asambladatik planteau dezuen obaukezuen elkarlanik olako beste erakunde batekin, elkarte batekin, igual aurrera behidako zuen propositotako bat da, ez dakit. Haitu gara lanen horrekin. Bai, justu antolatzeko gazte gure pentsago genuen. Hoen izango zela, jabete nagusien zerremestekin antolatzekin, pixkat atango elkarte difentekin kontaktun jartzea eta pixkat elkarla genen sustatzea. Nahiko
behan da seginen hortan, jarri ginen kontaktuen batzukin, baina etzan ez garbikatea, baina gure helburutako bada, noski. Osa, ataunen, ja gazteek gutxi gorbiltze balin badie, pixkat sustago barra dago ez, elkarten arteko elkarlan hori, eta pixkat gure indarra batzea, eta pixkat gauzak ahalik eta txukuna batatzea, eta hortako klabea da horrekin kontaktuen jartzea. Bai, saio ginen hori, pixkat behan du ibili ginen, ontako, hilaten egusiako. Baina aurra behi da, ni uste egin geula, beste elkarte batzukin mitze proposau eta, aber. Osondo. Bueno. Earki, bueno, ekipo, galderakin oraindik ez dugu bukau, beste galdera mota batekin saitu behar deulako. Zango nuke nik leire oraindik izotz hori puskatzeko dagoela. Zuk prestatu dituzun galdera hauek baliagarriak izango direla, Bai, a ber, hau da pixkat, ez da helburu ez biok asarratzea ez da gutxi duke, baina, bueno, pike pixkat sortzea, bueno, bai, gaiztakeri pixkat. Ordunik, prestatu ditut 3 motatako galdera motxak, ez daukezu asko pentsau barrik, obentzet ez da hoi planteamendue. Orduan, bueno, Ondo erantzutek premioa dauke? Berez ez, baina nahi baztu aposto bedek ez du. Zagero gazte gero tragotxo bat. Estiloko ez. Hemen ez eren apologik eta ez errin baina, bueno, joar, lehenengo blokekin hasten bali manaiz. Ados. Duretzen zazun. Bota. Vale, hemen dauzkego asamladako 3 kide, zuek erabaki nahi dezuen erantzunea bakarrik zue 3 eta mugau, o asamlada guzti irekin nahi zuen bestela. Oain ulertuko zuen. Adibidez, zein da behierata beti behan doiatzen dana? Bueno. Asko. Ez gara puntual. Kandidatoa gauko lamentxe, Baina nik uste asier garbia dela erantzuna. Ni bastante puntual. Baina nik uste Ainuare beti da, nahiz eta ordu ja jarrita auki, ja ordu jatzean ez, etela, moni 20 minute bando gazanduko naiz. Beti diken dola. Baina nik uste gehiena bando jatzea gala. Zena dut. Bai. Bueno, nor ez da inoiz enteratzen bozkatzen ari zaretenaren inguruan. Oantxe honga beran, guzti duda idala. Ez egila ez da honeak etoztela. Bai. Bueno, urrengoa. Zein da flipatuna ozteinak dauzki idea burugabenak? Satezula, hau ez da lortu beharrikia, ez da erotutare. Izan deketanak, izan deke inorez. Perli... Izan deke ni ez da. Ez dakit idea eronak, baina kontzertutan... Moderno nabe. Kontzertu zizketa zasten. Baina ondo dau, eskerrak lehire daun, bestela... Bai, entzulentzako nire asamladako kidea naiz, bale? Bueno, eta nork egiten ditu meme edota kartel epikoenak. Inigo. Bai. Bakarrak ite ditu Esaten nahi zaio, klase batzuk ematen hasi barra daula, guztien duneako. Baina ez Inigo kabilda badauke. Eta pixkat aurreko itiraka, zein proposatzen ditu idea gehienak? Ja ez idea erok. Oroar, zein dauzke, igual idea... Enuk esango, nahi asko... Dano kantzea, eta asko gustarentzat, jartzen ganen askotan, menga, hau antola hogar dugu, zein, hilabete nagusiak adibidez izan zan da, un brainstorming esaten pum, kiston idea pila, eta gero aurra gore antolauna ditun gauzatako, taldea, zema taldea da, taldea hau apurrun da, goazen gora jotzea eta ez dakitzeta. Nik uste danok eta jartzen ganen gaina batek besteak hartzen dola, eta honek tiratzen badio, beste tiratzen dio. Osa, kontu neukezken ingenula estelo bat, igual, egun grupokin, kontaktatzeko, hor ja ikustea. Emozionatzen gane, idea gehitxe igual. Bueno, eta nor da autogestioa edo ez errez lemarekin bizi dena. Zaila, bai. Caballito blanco. Bai, Dago inor. Pasa palabra. Urrengo asambladan Bidauko dugu, Egatik ingo dugu, etiketa dizen jarri. Votazion bat. Bueno, zein da proposena parrandan DJ izateko? Obviamente ni, baina bueno. No está proposik ez daula, Parrandan asko. Bueno, horre ontzan, puntoan naia eta... Naia eta Ainhoa dituzionen. Esperientzi motza baino. Motza baino. Ja ondo benizien.
Eta norre esan dezakegu dela taldeko ama edo aita? Zarrena Inigo. Zarrena Inigo. Ez dakit ama hoitxe dan, baina... baina Zarrena Inigo. Zarrena baina gero umenare bat ama. Vale. Bueno, txikiz, bigarren bloke bat. Ea, huel leirez, nik ondo ulertzen dudan ere. Lasai, bai, claro, eske jarriet ingo kontestu ipe. Hau da, erderaz dana jo nunca bat. Baina lasai, oso hiru bakarri die. Osa hemen ez da peligro handik. Esan dek ez zuen indezuen, ez tezuen ez da hemen inongo prendaik ez ezer. Beti bezala, indek ez zuen arten ez dakit. Bueno, inoiz ez naiz lo gelditu eta ondorioz, ez naiz asanbladako ekintza batea junbe gelditu. Hau da, indezuen ez lo gelditu eta asanbladako ekintza batea ez azaldu. Lo gehitzaetik. Ez dut uste... Ni ustet jorre bat inda gero uzolan batea faiautan haula. Bai, nire, bai. Ez normala, ez nire. Bueno, nik ez dut. Baina bestela... Como dimazu ba, ne? Bai, tarteka. Uzten da, ez da multaik. Jarraituzuk. Vale. Jarraituzuk, beste lankas hartuko dut. Vale, lasai. Niz nahiz izan inoiz, asamblada batea jundana, jakinbe zertaz hitzein bardan. Ni bai. Kajun izan ez. Gutxo gara bera ida duk ez du zertu itzin barri zehazki igual ze puntu jorra guardian. Ez dakizu. Hoi Inigo ematen dugu sonda puntu eta orduan etortzen denen. Bueno, gaur hontaz itzen bat. Eta orduan estenga, vale, venga. Taldeko irakaslea. Vale, eta bloke hontako azkena, inoiz ez naiz ni izan, asanbladak antolotako ekintza bateko mozkorrena. Zan daika. Andoitza. Behin baina gehietan. Vale, zuek ez, zuek. Gu txitxoga. Segun zeun. Ondo disimulatzen dugu. Vale, eta azkeneko bloke bat, hau da erderaz dana, quien es más probable que haure nahi zuena, zue hiru eta olabota nahi zuena mogau, o asanblada guztia. Vale. Orduan, zein izan daike probablena, torto gazte asanblada utzi, eta beste asanblada baten sartzeko. Nik uste zaila, beste non bai jaguta ez. Bai. Torto eta gerezti zuen jun sartu. Ez dakit. Ez que ez dakit. Igual, edade zaharrena porrarena Inigo da. Baina. Baina bestela, ez nahi dut. Inigo baindik ez dugu bat hondik kanpoa ikusten dut. Vale, zein izan daike probablena, alkate puestoko orkesteko? Opa! Ata hongo alkate. Nik aixerri ikustet, alkate, Ojo. Nik aixerri ikustet. Ojo, Bai, ez dakit. Ojo. Ni perlire esan nuke. Batak daki. Esi talde berria sortuko dugu. Nahiari pegatzen zioke. Bai. Baita. Asanblada utzi danok udaretxe. Bakoitze berekin. Vale, zein da probablena musika jaialdi bat antolatzeko? Leire eta Inigo. Eta gerturoko ziren bazten bat. Vale, eta azkenekoa, zein da probablena jardunaldi o parranda baten mobile galtzeko? Anartza. Anartza ez da gaztea esan blanco. Ya lo siento, barka anartza. Nik uste handoitz. Eske mobile gutxi nahi porta gena. Vale, joar parentesi bat, ez dakit nahizun galdera okien seitu, azkeneko test bat daukeulako. Begira, gian hori utzi egingo dugu, oraindik ere bestelako galdera batzu baditugulako, arras pixka bat hartzen utziko diegu estualdi hau pasa ondoren, nahiko apuro uste izan dute eta aukeratzen, venga. Abestitxo bat edo pare bat entzun eta bere lagara bueltan. Boterea
neri biziak lotxatzeko behalian. Armada azkarra, bomba nuklearra, drona militarra, propaganda txarra, boterearen aharra, kitzen dutian haura, bako txapelegian, suma jente eta herriuan ogerran mende juntan, boterearen ametxez da ekatuko sekulan, bizarti ertotik data izuten kambiamenian, kakitxon txongilo zumaiten zatartuko jenerdian, birotuaren leherrazteko ahalian, dira bai zumateltzen eri baten burian, birizak izumaiten ideien ikustian, gida bai halere guziak lotxatzeko beharian. Ta ez daki batiek lasaik isegitzen, Israeli bomba bai eta arma saltzen, ni ez da ikitzen, nena bai isiltzen, populi bat goxian moan batian izten. Badakizu gero eta gehiago direla Ataun Irratia entzun, eta ataunirratia.eus webgunea kontsultatzen dutenak? Hala da. Atei komunikazio taldeak egindako azken neurketen arabera, hilero, 82.000 erabiltzaiek bisitatzen dute gure webgunea. Gero eta lagun gehiago aukeratzen dute Ataun Irratia beraien egunerokotasunean. Bai herriko informazioa jaso, edota gure edukiak entzun, zein ikusteko ere. Musika, entretenimendua eta gertuko informazioa. Dena leku berean. Eta gainera, entzule kopuruak gora egiten jarraitzen du. Gure komunitatea gero eta handiagoa da. Eta zure eskerronari esker, erreferente bihurtu gara herriko komunikazioan. Ez zaitez atzean geratu. Sartu ataunirratia.eus webgunean eta jarraitu sare sozialetan. Ataun Irratia. Gureaz gozatuz. Zitzaidan hasi berria zela, iruditu zitzaion atzo jaio nintzela,
Nork humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Zergatik gaude hemen, maitia. Ardiz betetako belai berdea. Eta zergatik ez. Goizeko 11:40 12 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian. Ataun irratiko bidertzean saioan jarraitzen dugu. Torto, Ataungo Gazte Asanbladarekin batera hementxeari gara pixka bat. Beraiek gehiago ezagutzen, antolatzen dutena gehiago ezagutzen, eta aurrera begira dituzten ekintzak ere azpimarratu behar ditugu datozen minutuetan. Izan ere horiek errepasatzen jarriko gara, hirukote ondo iruditzen balin bazaizue, pixkatxo bat, antolatu dituzuen topaketen inguruan, Goierriko beste gazte asanblada batzuekin, hain zuzen ere, zehatzago esateko, Ataun Beasain, Urretxu Zumarraga, Zaldibia, Ordizia eta Legorretako gazte asanbladek, Aste Santuko oporraldi hau baliatu duzue, hau da, apirilaren 23 eta 24an, Zaldibian eta Beasainen elkartuko zarete, eta, 6 herri aipatu ditugu guztira, ez dakit nolakoa izan den, asanbladen arteko elkarlan hau. Hoxe, asanbladan batea igual asteroko begiradik izan diazkanen hilabete hauetan, eta beste, lehen urten egin ziren, eta nahiko ondo atazien, da urten behiz egitea planto genuen, eta ikusten deulako gehien bat, nahiz eta herri bakuitzen, Goierriko herri bakuitzen, asanblada nahiko indarra daukean gazterien arten, pixkat jotzen deula gehien bat lokalismo horta, o behintzet bakarrik herrin antolatzagoz eta herriko jendentzako, eta baita ondo haula tarteka eskualdeko asanbladan arteko elkarlana sustatzea eta pixkat indarroik batzea, eta horre erantzuten dio gehien bat topaketa hauek, izango dit bi honetan, zuek esan zuen bezala, eta alegita jende gehien horbiltzen den. Eneko zuko antxea ipau dezu, nahiz eta gaztetxek eta gazte asanbladako herrin presentzia sendo euki, badaula herrin arteko harreman falta hoi. Igual individuok haien arten badiela launek, baina igual lankidetza bateako ez daula nahi besteko harreman hoi. Zein esango zenuen dela arazo horren itu herrie, o zein deike horri konponbide bat emateko? Igual topaketak izan dezke horren konponbide moduko bat, nola ikustezu egoera? Ez dakit, arazo ez dakit zein zen duen. Egizan, igual ez gaurtan pentsatzen hasten, ez dakit. Igual askotan errexea jotzen duzu, herrin antolatzen duzu eta pista, eta jazta baino beharrezkoa da, eta ez urten behin juntatzea. Azkenen gazte asanbladak zerbaitetako dare, lehenago esaten haitu beha garrantziok ibarraukela, labotereok ibarraukela bat eta beste, eta hoi elkarlan, beste gazte asanbladakin elkarlan egin be, ez tezu lortuko, azkenen beste asanbladake esku egotatzeko dare, orduan. Gero ez da gehiago, gauzak antolatzeko jende gehiago eta indar gehiago, eta azken finean, gure kaso bezala zaila baldin bada gutza gure herriko jendea gertuatze, imagino beste herretako jendea. Legazpi eta Beasain izan zien topaketan lehenengo edizioko protagonista, bigarren edizion Beasain eta Ordizin izan zien, eta hirugarren hontan, aipau bezala, Beasain mantenduko da, eta Zaldibi sartuko da mapa hontan. Zein izan da Zaldibin aldeko apustu egiteko herri txiki bada Zaldibi, azkenen baki Ordiz eta Beasain igual erdigunen darela, herri handigo diela, zeratik Zaldibi ez dakitzuek erabaki horren hartu danen horre ontzeaten? Gehien bat horrekatiok, herri txiki badalako. Azken bidezetan indielako pixkat herri handigotan, da pixkat Goierrin zentralidea gehiagokan herritan, Ordiz eta Beasainen, baina pixkat aurten hori nahi izan da, pixkat herri txiki baita aukera ematea, herri txikitan asanbladak nahiko indar handia daukala, Zaldibin ez esanik ez, eta gehien bat horri erantzunaz. Teman martzailako herri txiki behaien ahotsa ez, azkenen zerbait handia antolan nahi dezu, logikoa da Beasainen Ordizin antolan nahi izateaz, azkenen jendea etortzen nahi dezu, baina gero Zaldibi eta beste herri txikiko irema martzaile bere lekue. Aipau deu, apirileko 23 izango dela Goierriko asanbladan arteko lehenengo hitzordu ez Zaldibin, eta egitarauei izango da honakoa. Tailerrak atxaldeko 5:00, irakurketa literario, soinu teknikari, gaiztakeri, zainu hizkuntza eta mural margoketa. Atzetik egongo da hitzaldi bat, okupazioz eta gaztelangile ontzako espazioen beharraz, eta iluntzeko 9:00 kontzertu akustiko bat. Hemen apunte bat, Miguel de la Rosa izango da bakarrik, Jaima ez da etorriko,
baino perkusionista batekin etorriko da. Apunte bat ez dakiten nahi dezuenin 23 egunen ingurun. Animatzeko jendea. Igual, itzaldekin zea, hasita pixkat, itzalde izango gala pixkat gaurreun Euskal Herrin ikusten nahi garen egoera baten ingurun, gehien bat gaztetxen da gazte asamblea ingurun. Azken alden ikusi olako bai dela pixkat martxan daula ofentsioa gaztetxen kontra, etxarri gaztetxen deselo jokin, kino gaztetxen kasukin edo baita beste gaztetxen kasukin, da pixkat horri erantzungo dela itzaldi horrek. Eta bestalde apirileko 24 behaseinen izango die gainontzeko hitzordu guztik. Eta aipatzeko beste batzun arten, goizen olimpiadak, bazkari eta ondoren hitzartze bat, atxalden olimpiadatako finala, segidan pala eta pelota partiduk, eta bitarten eztanda txaranga, eta gabeko 10etan dazanga show eta DJ Gulen disko jartzaiek. Hor baita bestelako apunte bat ez dakiten nahi dezuen, animatzeko. Igual, atango jendei pelota partion, joko dela bi atango pelotarik, animatzeko. Este incentibo bat jende animatzeko. Eta ez dait, olimpiatan iztena moldek eman daike? Uste baiet, ez? Oste une arte? Ez dakit seguro. Horno bai, Eusen duda tortu asamblea. Tortu asamblea Igual ja larumata izan da pasadek. Bai. Azkeneko aurreko osteunen, baina azken momenteko aldaketak inezke. Bazpare galdetu, gogoa balimaukezu galdetu. Adioteko saitzeko instarramen tortu gaztea asamblea. Bueno, eta gaur larumata izan da beraz, ez dakit ere topaketarako bono ezberdinak jarri dituzenez eskuragarri, oraindik eskuragarri dauden edo ez? Hauen inguruan galdetzu nahi dizuet baita ere? Etxoin, a ber. Bueno, bitarten jongo gea... Jo arrarrapa bindiuk. Ez gari beti dago alako galdera. Eta haure esango nuke, kasualidadez epea bukau balin bada, alaren ikuste eozein asambradatako kideekin hitzein da ez dala araziok egongo bono bat lortzeko. 2 bono dare. Osteunekoa, okerrez aldeman 8 eurokoa dala, eta orokorra da 10 eurokoa. Eta ok lortzeko, indeike asambradatako eozen kideri idatzita, o bestela, Zaldibiko beti gazten, behasen Goixuber eta Asti tabernatan, lego horretako Olason eta Ordizteko Kirkien. Eta ataunen, gutako eozen idatzita, ez aldeoke arazoiko. Eneko noiz artezok epea? Ez da epeu mugaik, Beira. Nahi zuenen, nahi uxo. Ordo noi, batetik besteko diferentzie, bat dala egun batekoa eta bestea orokorra. Vale, eta, bueno, ekipo, Goierriko topaketak alde batea utzi eta hilabete hontan lehen aipau deu, beste zenbat hitzordu baita sortu, prestatu dikeula. Adibidez, mendirtera bat, bertxe bazkari bat, jamada dokumentalan proiektzioa, grafiti tailerra, mural margoketa, Saharara bialtzeko produktu bilketa, baita mai inguru bat, eta horiek oin artien diteunak. Hemendik aurre, maiatzak bin, zineforu zena zan, Lajaine. Lajain. Vale, palomitakin. Importante. Apunte. Bai. Eta gero, maiatzak 8-9 17 Gazteburuko motorrak berotzeko eta igual ardatza izan daikena, Gazteburue. Bai. Oin artekoan nola junda, hemendik aurrekoan nola aurre ikusten dezue? Ondo. Hemendik aurreko hau beto espero. Bai, denengo aldi da Gazteburuz gain hilabete oson ekintza antolatzen zeula eta pixkat horre bauke meritu. Baina ondo, beste urte daten errepikatzeko mukoa, azkenen zandia gauz batzuk gai ezberdinen landu ditunak, eta landuko ditunak, ze pelikula oso interesante bat ustez jartzen deula mai gainen baita zinek etorrene bado, eta gero Gazteburue, betiko Gazteburu gezto faiatzen. Zarbaita aurreratzerik bai, ez dakit ze izango den, maiatzaren 8 bederatzi. Gehien bat urteroko zaketura mantenduko do, hostielan kontzertuk, Eron baten bazkari eta gero... Osteunetik azteik. Osteune baina osteuneko. Betiko egitura hostela eta zapate da. Zapatuen bazkari eta gero karropote eta betiko juerga, baina gero jongo da gauzatzea. Kontzertu batzuk lotuta eta haber. Eta ipaudeu, nahiz da igual ardatza izan daiken, o epizentroa izan daiken Gazteburu hau, zerk bultzau zaituen IABT guztia zabaltzea ekintza sorta hau? Ze apustu indezu honekin? Dorronek.
Dorro nahi gutzitako idea bat. Bai, pixkat aurrekari bezala, esan nahi dut. Gazte buru bea, goza suelto bezala, igual nahiko soso gehitzala bezala, eta pixkat motorra behautzeko, eta pixkat bazte buru zain beste hainbat ekintza antolatzeko aukera dala baita hilabete nagusia. Bai. Eta lehen hau esan duna beti juerga, eta beti festa, eta beti ezin ala. Arti pixkat atzeko, eta moria de politia gaina. Bai. Hortaz, hemendik dei bat, gazte buruz aparte, oendik falta dien ekintza da jende animatzeko. Oida. Bai topaketata, zineforumea, eta urten zehar antolauko dien gainoentzeko ekintzata. Oida. Eta pelikula oso politiala, animo. Eta honez gaina antolako dien ekintzake oso interesgarri izango dira, etorkizuna. Esan daik gauzatxoak datoz. Etorri daitezke. Bazpare. Bueno, Leire, ez dakit. Nik uste zerbait gehiago ere jakin dugula, ez dakit, ez da, azken batean bagenekien eta galderak prestatu ditugun unean ere konturatu gara, ez dakitea Ataun bezalako herri txiki bat izternolako ekarpen egiten dion alako asamblada batek, herrian ditugun bestelako elkarte guztie bezala, ez da, alako beharra egoten delako herri txikietan, ere azken batean, eta gaztea mobilizatzeko, pixka bat mugitzeko eta beharra badagoela. Beraz, zalantza batzuk ere argitu ditugu. Bai, eta nik pixkat igual kapitulu hau izteko esatea animatzeko jendea ez baldin bada izan daike jendea lotxakatik igual ez atrebitzea ekintza da gerturatzea o argia sartzea o lokesea, baina bueno emateko aukera bat, gerturatzeko izan asamblada batea, izan antolotako ekintzan batea, emateko bistazo bat zer dan eta animatzen badie, noski sartzeko asambladan, azkenean espazio politu bat dala, bilerak eta gaina ondo pasatzen dala, hortaz aparte, lan egiten dala, baina, bueno, parrera egiten da, eta... Danak diela ongietorrik? Bai. Osea, ez teula... Ez da kuestionario bat pasatzen sartzeko. Oida. Eta idea guztik diela ongietorrik, azkenen baten idea igual ez da guztiz boro bile, baina danan ideakin. Izan daike pauso bat beste idea bat entzako. Forma hori emateko, eta... Dana boro biltzen dago. Idea honak txarretatik adatzik. Mentxu gotek egin. Beno, Leire, bestelako galdetegi bat ere prestatu diguzu. Bai. Ezagit, gaur gure orentxe gogoratu naiz, ez diogula mezurik idatzi, Jepeto gure erredakziokideari, ez diogula galdetu Tortoga Ataungo Gazte Asamblada ezagutzen duen edo ez, baina, bueno, gaur lasai utziko dugu eta zuk prestatu diguzun galdetegi honi egingo digu tartea. Bai, beida, ekarriet test bat, deitzen da gazte nortasun testa, eta orotara dauzket 5 galdera, orduan, A, B, C, D dare aukeran, galdera botako izuet, zuek erantzun bat aukera, unik apuntakoet ze letra aukeratze zuen, eta bukaeran, esango izuet, zertzeaten. Nahizu aurreatzea bueno, ja. Zaukera dara. Lasai. Nola zer dian? Ebain, dare bukaeran, igual, gehiengoa A erantzun baldin mazu, esango izuet ze tokau deiken? Esan sorpresa nahiago zuen. Bai, bukaeran ikusiko dugu, bai. Bestela, ja erantzune prestatzen hasten ez. Bukaeran. Eta ez den nahiago zuen, danok batea jun erantzuten ala bakarka testain. Dano batean. Bale, bale. Orduan, jo arrasingo naiz. Bai. Bale, lehenengo galdera. Zer antolatzea gustatzen zaizu gehien? A. Gizarte gaiak jorratzen dituen zineforuma. B. Tokiko taldeekin kontzertuak. C. Taller praktikoak, serigrafia, baratza, autodefentsa. Ala D. Auzorako batzar irekiak. Nik B. Nik C esango nuke. Nik A. Bakarka egin behar dugu, Leire. Bakarka igual. Bakarka? Nik uste baiatzen. Bale, asier, zukin saitzet ordu. Zuk esan diaztu B. Nik B. Bale. Zer eramaten duzu beti bileretara? A. Ideiaz betetako kuaderno bat. Zerbait jateko edo edateko. Material kutxa edo tresnak. Ez errez, beti improvisatzen dut. Eaman ez dut jana gero eosten eta arden. D. B. D. Azkena. Bale. Zer egiten duzu ekitaldi baten bezperan? A. Sare sozialetako promoa berrikusi, mikroa probatu eta musika prestatu, materiala prestatu gauza kargatu, edo kaldera egin zer zen egiteko zegoena? C. Bale, etxoin, eski hemen papel asko dauzketela. C. Bale, laugarrena. Zein esaldirekin identifikatzen zara gehien? A. Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik,
ez dadila musika falta, egin ezazu zeuk, ala plazan ikusiko dugu elkar. Lehenengo errepika dikezu? Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik. Igual hoxe, bai. Vale. Eta azkenekoa, zein litzateke zure rol ideala espazio okupatu batean? A. Kartelak diseinatu eta sareak kudeatu, autofinantziaziorako kontzertuak antolatu, espazioa prestatu, garbitu, gauzak muntatu, ala jendea hartu eta komunitatea sortu. Ez da usuk aldatzea daukera. C. Vale, ingoizkiet besterik galdera igualak, eta gero esango izuet, ze bestela grazia galtzen dut. Bai. Eneko andoitz, ze nahizue? Zeinek nahizue zeitu? Nekin hasi ba. Vale, eneko. Lehenengo galdera, zer antolatzea gustatzen zaizu gehien? Gizarte gaiak jorratzen dituzen zineforumak, tokiko taldeen kontzertuak, tailer praktikoak, serigrafia, baratzea, autodefentsa, ala auzorako batzar irekiak. A. Vale, B. Zer eramaten duztu beti bileretara? Ideiaz beteriko koadernoa, zerbait jateko edo edateko, material kutxa edo tresnak, edo ezerrez, beti improvisatzen dut. Azkena. Vale, hirugarrena. Zer egiten duztu kitaldien bezperan? Promoa berrikusi, mikroa probatu eta musika kargatu, prestatu, materiala prestatu gauzak kargatu, edo zer zen egiteko zegoena galdetu. A. Vale. Zein esaldierekin sentitzen zara identifikatuta? A. Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik, B. Ez dadila musika falta, C. Egin ezazu zeuk, edo plazan ikusiko dugu elkar. A. Vale. Eta, azken galdera, zein litzateke zure rol ideala espazio okupatu batean? Kartela diseinatu eta sareak kudeatu, autofinantziaziorako kontzertuak antolatu, espazioa prestatu, garbitu, gauzak montatu, edo jendea hartu eta komunitatea sortu. C. Vale. Eta andoitz, azkena. Vale, lehenengo galdera. Zer antolatzea gustatzen zaizu gehien? Gizartekaiak jorratzen dituen zineforumak, tokiko taldeekin kontzertuak, tailer praktikoak, ala auzorako batzar irekiak. Tailer praktikoak ez da zentzan. Vale, C. Hoi da. Vale. Zer eramaten duzu beti bileretara? Ideiaz beteriko koadernoa, zerbait jateko edo edateko, material kutxa edo tresnak, edo ezerrez, beti improvisatzen dut. Ba, ni ustez, igual material kutxa edo tresnak. Vale, bai, izan daike. Zer egiten duzu ekitaldi baten bezperan? Promoa berrikusi, mikroa probatu eta musika prestatu, materiala prestatu gauzak kargatu, edo galdera egin zerten egiteko zegoena. D. Vale, zein esaldirekin sentitzen zara identifikatuta? Komunikaziorik gabe ez dago iraultzarik, ez dadila musika falta, egin ezazu zeuk, edo plazan ikusiko dugu elkar. C. Vale. Eta azkena, zein litzateke zure rol ideala espazio okupatu batean? Kartela diseinatu eta sareak kudeatu, autofinantziaziorako kontzertuak antolatu, espazioa prestatu, garbitu eta gauzak montatu, edo jendea hartu eta komunitatea sortu. C, esan. Vale, ekipo, oso ondo. Eneko lehenengo dauzket zure emaitzak, ze lehenengo zarea apuntauta. Zu dauzkezu, gehien bat, A. Hortaz, ze pertsona izango zineken, komunikatzaile erradikala. Izango Eta zesan nahi da honek, zer gertatzen den kontatzea da zure superboterea. Diseinatzen, idazten eta kanpainak pentsatzen zabiltza. Kartelik ez badago, ekitaldirik ez dago. Zurekin denak enteratzen dira. Adostare? Gutxo gora bera. Nekon. Oi, kasi. Bastante, ez? Aixi, erurrengo aztuzea eta daukeu berdinketa. Oi. Berdinketa. Bi B eta bi C dauzkezu. Ez dakit ze... Nahiago ezun? Bat aukera, bala... Zuk ze aukerako ziazun leire. Bik irakurrita. B o C? Nik ustet B. Ja, tituloa edo irakurtzea... Nik ustet hasier dela festarako borrokalaria. Ze esan nahi don? Vale. Musika eta gozamena zure borroka tresnak dira. Dantza ere politikoa dela badakizu.
beti proposatzen duzu jendea mugituko duen zerbait. Bai. Izan daik ez. Bai. Eta hori jokingo zu, ze aukera bezko, ze izango zineken, zeratik andoitz da gehiengoa ze. Hortaz, zuzea, autogestiorako eskutrebea. Bai. Zeratik, margotzen, muntatzen edo baratzean zaude beti. Zure lana ikusezina Bueno, saitzen dugu. Zure lana ikusezina izan daiteke, baina hori gabe ez litzateke ezer gertatuko. Zuk egiten duzu dena posible. Bai. Aizu, Ando da gure mani-manitas. Baina nik uste bastante indola bat zuen figurakin, ez? Bai. Eta D ze aukera izango zen? D izango zen herriko dinamizatzailea. Jendearekin konektatzen dakizu, harremanak sortzen dituzu eta elkarguneak pizten dituzu. Zure indarra komunitate bizia da. Bastante ondo, ez, oze? Bai. Hor ikusten da anitza gela, osea que... Danok ez da igualak, etorri. Danantzako dago espazio bat. Bueno, primeran, test hau gainditu dute, orain beste atxedentxo bat hartuko dugu, baina beste test batzuk ere badituzte gainditzeko, ala Leire? Beste 3 test. Bueno, hor. Bai. Hau, aipatuko dugu aurrera eseago eta ez dakit, nola moldatzen zareten. Hilabeteko 3. igandeetan, gaueko 9:00, kultura ardatz hartzeko momentua da.
Gorka Santestebanen eskutik, Kulturzast podcasta. Idazleak, musikariak, dantzariak, abeslariak eta askoz ere gehiago. Entzun hilabeteko 3. igandeetan gaueko 9:00 Ataun Irratian. Eta aukerarik izan ez baduzu, sartu ataunirratia.eus atariko nahi bezala plataforman edo topatu podcasta plataforma guztietan. Kulturzast. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala herriaren erdian, zutitu nahi baitizut hilarritxo bat. Zaude orain oskorriren kantutan, itxasgorrietan ekiondoratzen denean, amaren begietan betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Ibar beltzen negu gordin hau epeldu zidanari nola esan. Badakizu gero eta gehiago direla Ataun Irratia entzun, eta ataunirratia.eus webgunea kontsultatzen dutenak? Hala da. Atei komunikazio taldeak egindako azken neurketen arabera, hilero, 82.000 erabiltzaiek bisitatzen dute gure webgunea.
Gero eta lagun gehiago aukeratzen dute Ataun irratia beraien egunerokotasunean. Bai herriko informazioa jaso, edota gure edukiak entzun, zein ikusteko ere. Musika, entretenimendua eta gertuko informazioa. Dena leku berean. Eta gainera, entzule kopuruak gora egiten jarraitzen du. Gure komunitatea gero eta handiagoa da. Eta zure eskerronari esker, erreferente bihurtu gara herriko komunikazioan. Ez zaitez atzean geratu. Sartu ataunirratia.eus webgunean eta jarraitu sare sozialetan. Ataun irratia. Gureaz gozatuz. bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun irratian, Joarra Izpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. Beno, azken txampan sartu gara Ataun irratiko Bide ertzean saioan, eta hementxe, gaur faltan botako dugun pertsona baten atala zabaltzera goaz, Leire. Bai, bueno, zuek ez ezautu azkenen Anez, Ane gaixo dago. Ez dut nahi taien joko, baina. Ziur gu entzuten dagoela momentu honetan, baina bai, etxean geratu behar izan du, tamalez. Bai, Ane, zure omenez, gaur ekarritut BuzzFeedeko 3 test. 3 gonbidatu, BuzzFeed da testak egiten dituen, bueno, testak biltzen dien webgune bat. Orduan ekarritut 3 test, eta bakuitzek inbarko dezue test bat erantzun. Baina kondo aipatuko liguken moduan, Leire,
bere 3 sintonietako bat behar dugu Egia da. hau zabaltzeko, eta betiko dilema, 3 sintonia eta 3etatik zein aukeratu. Bat bi edo 3, baina beti berdinarekin amaitzen dugu. Ezagit, botazuk zenbaki bat, Leire. Bi. Bigarrena. Nik esango nuke ez dela beti aukeratzen duguna, baina nek esango leguke baietz. Baina, bueno, gaur, honekin egingo dugu. Bide ertzean. Teste zoroa. Everybody makes mistakes. Hane gustura egongo litzateko oraintxe Hannah Montana entzuten, Seguro etxen saltoka idala baina. Bueno, Leire, zuretzako gaur Haneren testigua. Hoi da. Bueno, esan bezala dauzket 3 test, eta testak ez dauke bata bestekin ze ikustekoik. Orduan, Joar, esango ditut zeren ingurun dien eta lortzen duenean arten ados jartzea, zeinek zer erantzun. Ados. Vale. Bueno, lehenengo testa dare, umen izen pilo bat, eta horren arabera, erantzutezun arabera, esango izuet, zodiakoko ze zeinu zeaten. Noiz. Nun sartu. Vale, beste beti bezala taungo metodologirik keinu matikeko, esango izuet, imarko zuena da, basoko txabola bat montau, pentsatzet hemen galderak izango diela, oida, lekue materiala eta abar, eta esango izuet, ze animalio, ze kriatura magikok, bestuko zaituen, bason. Oia bigarrena. Eta 3garrena da, trifulka sortu daikela, erantzun galdera batzuk eta esango izuet Formula 1ko ze leyendakin elkarranatzekuzun bibrak. Venga, ni lehenengo erantzuket eta hoeneko jutziko diot. Zeba, Esta neza baso raro. Bai, oitzeko, osea, montatzea eta esan dia biaiz asamblada marimunitas. Onaikoek lehenengo erantzun. Vale, zeinek bate-batean nahi doa hasi, ala ordenen. Ordenen. Bueno, zodiakoa. Asier. Umen izenak. Vale. Bueno, asmau bardezu, aukera bardezu, neskantzako izen bat. Esango zizut, dare, 2, 4, 6, 8 izen. Osea, aukera hoitatik bat, o ni nahi duten bat botatik. Ez, da botatik. Botatik, bale. Bale, nahi baztu jarriko izut ordenadore hola eta zuk guzteko. Bale, entzurentzako baita. Phoebe, Sylvie, June, Charlotte, Beatriz esan dekezu nahi bazu, Elsie, Daisy eta Clara. Etzat bat, asko gustatzen, baina June bat aukeratzen. Zaitena da bakarra aukera, bai, June bakarri. Bale, bigarren galdera. Aukerau, ume txiki mutil baten izena. Isaac, Sonny, August, Theodor, Behau, ez da pronuntziatzen, Archie, Alexander eta Brooks. Nik Brooks hartuko nuke, Bai. I Sony ez. Aldarrekoa, Jose. Sonekin aura bat. Ez. Io gorago, a ver. Isaac gustatzen zat eta Archire bai. Baina inglesa die. Gusto raro dazkek. Bea, inglesa guri izango zan Mark. Adibidez gehiago. Baina Brooks. Brooks ondo dau. Igual ese gabe Brook. Eske azkeneko ese horrek. Baina venga, bai, Brooks. Brooks, nahi gustatzen zat Brooks, ados nauzukin. Bale, aukera uneskantzako izen bat. Grace, Evelyn, Sofia, Harper, Autumn, de repente, Edith, Jasmine eta Lena. Lena, politxo da. Aukera mutilen amain elduixagon izena. Malcolm, Lucas, Edward, Thomas, Otis, Franklin, Travis eta Oscar. nere amantzako ni izan barren nintzena dalako Lucas, aukera bet. Toma! Oainen eskal dugontzako izena. Alice, Juliet, Matilda, Ofelia, Willow, Florence, Mabel eta Scarlett. Ba, eske... Jesus, beste mutien izen bat. Anthony, River, Benjamin, Harry, Leo, Cyrus, Ernest eta Sebastian. Leo. Beste neskan bat. Aurora, Eleanor, Isabel, Celeste, Freya, Eloís, Lili eta Aria.
Aria oso polita da. Bai, baina Freya ere bai, Aria. Aria. Beste mutientzako bat. Adrian, Noah, Alfred, Harvey, Caleb, Arthur, Elia eta Daniel. Noah. Uste zeu laguran. Noah. Bai. Es que igual, Jesus, hondik ez du bukau. Venga, beste neskantzako bat. Oia, monantzako lez. A ver, Amelia, Violet, Elisa, Catherine, Penelope, Rachel, Ivy eta Delia. Gari jogura. Delia politezan, Delia ezin azkena. Delia bai. Rachel. Hemen, vale. Aurki bukera izan marraukeia, esan nahi dut. Beste mutilen entzako bat. Aionak. Oliver, Jude, Zachary, Roman, Spencer, George, Liam eta Forrest. Liam gustantzat, baina Jude bai. Jogrago. Eta Oliver repolitxea, Oliver. Ai, vale, Ai. jo, spoiler. Ai, leire. Este dikusi. Es que bakarri salta. No sei. Este dikusi. Vale, uretako signoaz. Cáncer, Escorpio edo Piscis. Ez dituzte koinzitzen. Ez que nik problema dauket zodiakokin da justu naiz limitekoa. Ni maiatzen 21 naiz. Eta batzutan naiz ustet Geminis, eta bestatutan Tauro. Konfunditzen naiz De baina. mayo, signo. Ez que periodiko batzutan nok Tauro eta bestatutan Gemini. Bai, hemen jartzen dugu Geminis. Baina ez, Cáncer, Escorpio, Piscis. Osa, ni izan diket. Bueno, jartzen duz dela emozionala, profundoa, sakona eta intuitiboa. Basea. Bai, baina zodiakok irakurtzen dezunero beti esaten zu, ostras, nolakoa. Orduan, ez du faiatzen. Bueno, ados zare honekin. Bai, oso ados, leire. Zemuz joku, Ondo. Ja, puntatu zitut. Etorkizunako Oso inglesa dira batzuk, Bai, baina batzuk politia zeren, Referentzia asko, Birminghamen igual. Bai. Vale, bueno, bi faltan, Andoitz, eneko Andoitz. Venga, va. Lehenengo. Azkena buen utziko. Oi. Bueno, responde este quiz y te diré con qué leyenda de la Fórmula 1 compartes vibras. Serio dijo, Vale. Elige tu Lewis gran Hamilton. premio favorito. GP de Italia, de Miami, Bélgica, Arabia Saudí. Bélgica. Vale. Monza ez, Uf. Es que Italia, segun zendeken, es media Italia no baina goio zerek. Bueno, bigarren galdera, vale. ¿Con qué escudería te identificas más? Ferrari, McLaren, Red Bull Racing, Mercedes. McLaren. Vale. Hirugarrena, ¿cuál de estos logros te parece el más destacado? ¿Tener la mayor cantidad de campeonatos de pilotos? ¿Mantenerse en la Fórmula 1 por 20 años? ¿Ser pionero en las mejores técnicas de manejo? ¿Que todos me amen sin importar que sea de otro equipo? Lehenengoa. Mayor cantidad de campeonatos. Vale. Si pudieras tener la habilidad de un piloto de Fórmula 1, ¿cuál elegirías? Reflejos, velocidad, resistencia, mentalidad. Reflejos. Nik alaukero nuke, egia esan. ¿Qué palabra define mejor tu personalidad a la hora de conducir? Paciencia, agresividad, estrategia, impulsividad. Agresividad. Osa, que eneko karretera gana honen kontu zibili. Beste baina apologekin men agresibidadei. Gaur egunen zein da zure Formula 1ko piloto favoritoa? Lando Norris, Gabriel Bortoleto, Liam Lawson, Lewis Hamilton. Pronuntzia ez da txarra imadima de barka. Ez, daren piloto katikarritu. Lando Norris. Vale. Hau la jatorra tola omen da, ez? Segundo ere TikToka, tipo majete omen da. Joa, dakizu, perri? Bai, eski ata izan zat TikToken. Ata izan zat, nik azte bilau. Vale, azkeneko galdera ematen donez. Zen monoplaza gustoko zitzazun konduzitzea. Bideo barrauko zu irudie. Bueno, dare entzulentzat gorri bat, hori bat, beltz bat, eta Red Bulleko azkenekoa.
Red Bull zarra eta berria, McLaren handela gutxiko eta Ferrari zarra. Ferrari zarra. Lehenengoa. Bai. A ber, ikusi dezketu. Bai. Danak igual. Laurrera eta aurrea. Aukero oso? Bai. Osea, Ferrari zarra. Izein aukerokoan. Nik Ferrari zarra. Bai. Hemen parentesi bat, nire izean etxen ergonen dau Ferrariko otako kotxe baten errueda benetazkoa. Bai, Bai. Michelin... Eta nola lortu da? Ba, nire familiko, osaba zan oso zalea, da, eta juten zan zirkuitota, eta bastakit nola, bat lortu zon. Bai, Eta errueda puska hundi bat dago etxestea. Bai, benetan, pieza historiko bat dau. Bale, jazta, behizte spoiler. Nik ez da pronuntziatzen. Michael Schumacher. O lo que sea. Ondo. Nola da pronuntziazia? Bueno, zaila deakin elkartza, baino. Vale, irakurriko izut ze jartzen don. Al igual que esta leyenda de la Fórmula 1, te caracteriza tu intensidad y determinación implacables. Además, eres sumamente versátil y lo mejor, la gente te adora pues sabe que tendrás de ese gran competidor hay una excelencia persona. Que detrás de ese competidor, marcau. Adosare, bai ez... Historiko pilotoiko bena. Igual Axel da Josuk igual diskutiko be, baina. Osa, orduan bai. Orduan eharkigoaz. Sondo. Lehen guk egin dugu eta Cavendish atera zaigu, ala, Laine? Zein? Guk egin dugunean lehen Cavendish etzaigu atera. Cavendish ziklistea da, ez? Bai. Atera zaigu. Bai, igual Cavendish baten. Zein zen, bai. Ez dakit. Bai. Ez dakit. Nenez akoratzen. Ez sonatzen Cavendishik formula baten, baina igual piloto zarren bat. Ezin delako orain atzera egin, baina... Nire horrelako zerbait atera izan asonatzen. Bai? Bai, izan dike. Alonso zaleke baka. Korrek egin. Earki, andoitz azkena zutzat. A ver, hemen titularra da, erderaz. Arma tu cabaña ideal y te diré qué criatura mágica te protegerá en el bosque. Ojo. Torto. Vale. ¿Dónde estaría tu cabaña? Dare irudik eta, entzulentzako. Laku baten ondon, baso baten sakonen, en una colina con vista épica, menditontor baten, lorez ingurautako belartzari baten, zea baten, urjauzi baten, ala flotatzen misteriosamente sobre el bosque. Ze momentutan... Aukeran eman da flotando misteriosamente. Vale. Zein azuzako txabola politena? Jo, eskiok deskribatzea... Oita nadie politeke. Irugarrena bildurgarrena. Netzako politena igual hau. Nik irugarrena semanon. Bai? Laugarrena. Hau? Bai. Vale. Esan barron berdez ingurauta, danak bezala. Hoi justo. Vale, zure egongela favoritoa. Sukaldea, komune, kuartoa, sala... liburutegie ala invernaderoa. Liburutegie ez oan dut. Ez que okosa politegie, justo, osak, ez da nik politia dauzka. Liburutegie hortan bizin daike. Desde luego. Ez da invernaderoa hola. Vale, kolore asko dago, Bai, ez da hitze ba. Vale, zer kezendo falta etxe barrun. Tximini erraldoi batek, 1000 argi eta kandela, irakurketako txoko bat, landarek eta landarek, poziok iteko mai bat, eta un gato que no sabe si es real o un espíritu. Joder. Bueno, tximenia esan hotzik ez pasatzen. Azkeneko ere oso guapo. Vale, nola ikusiko zan zure jardine? Pasarela luze batekin, mai batekin, lore pillo bat ez dingurauta, ez dakit kobazulo estilo baten. Kobazulo estilo baten. Kobazulo baten. Txakur batekin. Vale, ze usai egongo litzake zure etxen. Kanela eta egurre, lavanda eta eztie, lluvia y tierra mojada, landarek, inzensue, ala inberri daun jana. Jana. Vale. Ai, ala, jazta, jo, beizte. Bueno, Fénix miniatura bat. Hoi izango da, babestuko zaituna. Abe Fénixe da, hilda gero beize berpizten dien oitako. Bere hautxetatik. Harry Potterrekoa.
Oida, bai. Bueno, Andoitz, hemen jartzen duenan arabera, parece adorable, pero es fuego puro. Esta criatura revive cada vez que ardes emocionalmente y siempre te ayuda a volver a empezar. Te da calorcito, consuelo y un poquito de drama cuando hace falta. Gustosa. Esta compañero txarra. Hemendik aurre urruna juten zaren mendia, bakizu daukezula ave Phoenix bat zure ondon. Bai. Galtzen maztea, pues ya está, bakizu. Hoixen, hau izan da gure gaurko inkesta zatie. Ane, esperoet arroa edotea. Bai, espero baiet. Bai, ez da. Noski. Bai. Ane, gustatzen zaio, pixka bat, ez dakit, gure bi pareten artetik ateratzea eta bestelako gai batzuetan murgiltzea. Egizan, inkesta kuriosok izan die. Oso. Bat aukera udet Formula 1ko esan dut, venga ba. Bai. Gustauko zaie, interes pixkat. Baina gero bukotakon nik pasa nahi dut, Formula 1koa? Bai. Bale, itxinte direkin goizu. Bai, hoixe baiet, hementxe irekita. Oso ondo Joar, zer diozu? Zuek testa egiten ari zineten bitartean, erredakzioan zegoela konturatu naiz Gepeto eta mezu bat idaztea. Pentsatu dut berari, oraindik ere demora badugunez, aprobetxatzeko, eta berari, torto, Ataungo Gazte Asanbladaren inguruan ere galdetzeko, eta, baina zer dioen, ez da? Beraz, zabalduko dugu tartetxo hau. Bide ertzean. Osaba Gepetoren deskribapena. Guk egiten duguna da, Gepeto gure erredakziokideari, hilabetero estudioa datorkigun gonbidatuaren inguruan galdetu. Eta, batzuetan asmatzen du, besteetan ez du asmatzen, oroar bai, Leire? Bai, normalen oso ondo. Eta pixkat bildurre ematen da baitare, Batzuetan bai. Aste honetan egon gara lanean aipatzen, zakit, gure inguruan galdetu eta ze esango liguken, eta nik noiz edo noiz probatu dut, eta barbaridade bada, bai, ez dakit, informazioa ateratzen du toki guztietatik. Eta ez dakit, galdetu dugu, Torto Ataungo Gazte Asanblada ezagutzen duen edo ez, Leire, ze esan digu? Gepetok erantzun du ondorengoa. Torto Ataungo Gazte Asanblada, Ataungo Gazteek osatutako herri talde aktiboa da. Gazteek herriko bizitzan parte hartzeko eta ekimen propioak antolatzeko plataforma gisa funtzionatzen du. Adibidez, 2023an, Ataungo botika etxearen erabilerari buruzko hausnarketa prozesuan parte hartu zuen, beste herri eragile batzuekin batera. Prozesu horretan, gazteek espazioaren erabilera eta funtzioi buruzko iritziak eta proposamenak partekatu zituzten. Horrek erakusten du Torto Gazte Asanbladaren konpromisoa herriko garapenarekin eta gazteen beharrak kontuan hartzeko ahalegina duela. Gainera, Torto Gazte Asanbladak ohargi izeneko espazioa erabiltzen du bere jardueretarako. Espazio horretan, hilean behin kontzertuak, bertso afariak eta mus txapelketak antolatzen dituzte besteak beste. Hala ere, oargiren egoera fisikoa ez da egokiena. Irisgarritasun arazak ditu eta lurra egoera txarrean dago. Ja ez. Eta artista batzuntzako alare hoi positiboa da. Bai. Eta seitzen du, bidea Gepeto ez da jatorra. Horrek erakusten du gazteek espazio egokiagoak behar dituztela beren jarduerak modu eroso eta seguruan garatzeko. Labur bilduz, Torto Gazte Asanblada Ataungo Gazteen arteko elkarlana eta herriaren garapenaren parte hartzea sustatzen duen talde aktiboa da. Herriko ekimenetan parte hartzen dute eta gazteen beharrak eta interesak kontuan hartzeko lan egiten dute. Ojo, Bai. Nei botika etxeko nahi. Hoi Maria horre bizan tarten esango. Gidaik ez. Pentsa Gepetok bazte kila eta guk ez, Eta tango tarima flotante hoi famosoa dela, ja. Bai. Komentau dik, esan diak esan zon? O ez, bai ez? Bai. Bueno, Joar, hainbatzetan aipau duten Mutiko tata dentso, Mutikok elkarrezketa ematen esan zon, Ataungo tarima flotantea errazala, basikamente. Kantatu don leku guapona, eta gero afaltzen oso ondo eman ziela baitare. @ Mutiko bakizu. Eta beste ozin taldeek
etorri nahi bado, idatzi lasai gazte Espazio handi, guk idatziko dieu, seguramente. Horri jotzen. Beixar madok, olako lur baten da. Ez da espero. Elizai pegauta, esperientzi nik uste uniko izan dekela, bai? Horre hontzan kontzertu bat baita, Zopilotesta Unidad dela besa jozunen da, nik, recuerdo bakarra dauketena da, bertan eroi bar nintzena orduan zantan, Zopilotesek jozunen no es extraño, ez da izein da, danak saltoka, eta... Gaino ben kontzertun, montaten bera jatxe nintzen pixeikia, eta hor txiko zinun lurre, hola, guiti, eta zan gora bera. Jendek ide bat ikeko, zuke hondek ez hola, jende asko moitzan ere balin badan, zu geldi, zu moitu be, baina inguruko jenden saltokin, zu moitzen zaz, zuk naizta ez nahi izan. Bai, trampolin bat. Trampolin bat, oida. Baina, segurue arkitekto batek esan da, osea, que... Oida. Eta jepetok esan du, bueno, irisgarretasuna izan dik, eskiarak nahiko... Bai. Zeak izan dizke. Egin da gesteko. Bai. Segun nola zaren. Eta, bueno, baina lurren zati bat ja konponduta badau. Bai. Barra inguruko bentzet. Importantzena. Bai. Hoxen. Jepeto 10 bat, Agurtzeko ordua iritsi zaigu, ez dakit nola labur bildu dezakegun pixka bat aipatu dugun guzti hau, orain arte egin duzuen lan guzti hau, urteetan egiten ari zareten hau, antolatzen dituzuen ekintza eta jarduera guztiak, bai orain datorren apirilaren 23 eta 24an Beasainen eta Zaldibian, egazpirekin hasten ari. Zaldibian antolatu dituzuenak ere Goierriko beste asamblada batzuekin eta, bueno, espero duguna gazteburuan, 17. gazteburuan ere. Nola labur bilduko genuke? Garbi uste egiten deula dana borondatez, asamblea lekua iriki bat, euzinen parte hartu nahikena, eta euzinen launtza ongietorri dana, eta alikta jende egin horbiltzea nahi deula gure gozeta, herri eiken seitza. Etortzeko, lasai, bildurripe, moengoz talde txikia, baina espero etorkizun baten gehiago izatea. Neko esan domezela danan launtza da ongietorri eta bai bakoitzen iritzi ematea edo parte hartzea edo behar bado norbaitek estenatoki bate bere gauzak aurkezteko, lasai proposatzeko, lasai etortzeko eta lasai idazteko. Bai, azkenen proposamen tontoek ez daula. Osa, ez izan ni bezala eta ez proposa guztakitze gauza, baina, bueno. Bai, baina, bueno. Espazio guai bat da, animatzeko. Hoi da. Ideia guztide, ongietorrik, iritzi guztide, ongietorrik ikusi zuen, danak ezberdina gehala, bertan garenak, osake, torri. Bai. Primeran, mentxe agurtuko dugu gaurkoa. Plazer bat izan da benetan, gaurkoan zuekin tertuliatxo hau partekatzea, asko ikasi dugu, gauza asko aipatu ditugulakoan nago, bozgorailu hau ere erabili dugu, gauzaren bat edo beste aldarrikatzeko, eta, bueno, nik uste garrantzitsua dela ez da, gauza askoz gehiagoren inguruan ere hitz egin genezake, baina, bueno, lehendabiziko abia puntu bezala ondo dago, nahi duzuenean hementsa dituzue mikroak zabalik. Gure partetik ezer gutxiko. Guk uste esan barrekoa esan deula, ondo esanak ondo hartuta gaizki esanak barkatu esaten da bezala. Eta hoxe, behiz esaten deuna, etortzeko. Launtza, behar da, eskertzen da, eta bai guk behar du, bai herrik behar du, eta bai gaztek behar du, ez? Gaztek izan behar du, mugitu izan behar du, gauzak antolatzen dituna izan behar du, gauzatan parte hartzen duna, eta gero ekintzat animatzeko dano gare, baina horren atzen inbardan lanketatako jende gutxi dau, benoneko esan domezela borundatze zitzen da, baina gero honen truken jasotzen da esker guzti eta ikusten dezunen jendea implikauta eta herri bizik, horre guztik, hoi ez da diruz, horre dintzen, osak. Eta oita goatzea, danaz tala juerga biziontan, gaurren gora jauetan politika egitea egozta berrezkoa dala, eta talde txikiri eta pixkat musika zentro hortatik kanpo gehitzen talderi aukera emateare berrezkoa dala olako lekutan, eta hortako hori leku izan barra haula guargi. Bai, uste ixe. Mila eskerri irukote. Ondo izan eta zorte hon. Eskerri asko. Aio! Guazen bai Este beltza, Siberlutz, Rocky Man Denak eskiak aitia
and wine. Gainean ditugu eguerdiko ordu batak entzule, hementxe, agur esatea besterik ez zaigu geratzen guri ere. Benetan esan plazerrutxe izan dela gaur ere zuekin bat egitea, bihar ordu berean hementxe Ataun Irratian entzungai izango duzue gure saioa, eta behin amaituta gaurkoa, ohiko podcast plataformetan, ataunirratia.eus atarian ere, eskuragarri izango duzue gaurko saioa. Ondo izan! Jakin gabe da gure aurrean minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egunik barkatzen Bazterretan gordetzen dira koloretako etxeak atzeko leiotik galduz la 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 behin hartutako bidea minutuak ez du segundurik galtzen
Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. I can't feel no better. Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak, Ataun Irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskusiatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. Napozik ez da triste Eskubakoitzean hiltze bat Ez napozik ez da triste Entzazuelo lasaini hiltze Ez napozik ez da triste Eskubakoitzean hiltze bat Ez napozik ez da triste Entzazuelo lasaini hiltzean Págalo Si no, no vengas aquí El que se acerca eres tú Míralo, míralo Que quieres ser un mártir Y me baja de la cruz Luchas por ser un puto mierdas Rey del marroneo Dando el palo a tus colegas El son ni pa' escoseo Mirando al futuro pa' no perderme ¿Qué es lo que me queda? Si la corriente es demasiado fuerte Viene y se me lleva Haciendo malabares para verte Porque sé que eres verdad Si la corriente es demasiado fuerte Viene y se me lleva Ez napozik ez da triste Eskubakoitzean hiltze bat Ez napozik ez da triste Entzazuelo lasaini hiltze Ez napozik ez da triste